Uztaila luzea atzean utzita, abuztuari jai giroan ongietorri beroa emango diogu. Ze jai! Adi hurrengo minutuari, asteburu osoan zehar 3 jai ditugu. Lendoño Beitiko jaietan, haurrak, kanpaiak eta musika protagonista izango dira. Eskualdeko beste puntan ugarteko jaiak, futbito txapelketa, txikienentzako ekintzak, musika eskaintza zabala eta askoz gehiago. Eta eskualdeko erdigunean kezako jaiak, larun batetik asteartea egitarau oparoarekin. Horretaz gain, larun batean Urduñan baserritarrez nazoka eta terreroko jaiak, gora jai herrikoiak! Okondon kuadrillen eguna. Amurrion San Roque irudiaren jeitziera, jaiakate joka ditugu. Eta Baranbioko garrastatzuko txosnan 4 kontzertu. Igandean Laudion San Roque gehiago, prozesioarekin. Harrituta zaudete hainbeste planekin ezta? Ale ba, orain asteburua gozatzeaz dagokigu.